Nire ustez Uruguai. Orain arte ez da inon ere legalizatu koherentzia minimo batekin, ez? Orain arte Holandako eredua izan dugu, baina Holandan ez da legeztatu, Holandan egin dena izan da. Indarrean dagoen debekua bertan behera utzi kaso konkreto batzuetan. Aleginak ere egon badira estatu batuetan, baina nire ustez Colorado izan da koherentzia minimo batekin arautu duen bakarra, azken finean dena arautu nahi izan du, ez bakarrik erabilera terapeutikoa, ludikoa ere bai, orain ari dira diseinatzen pixka bat nola izango den produzioa, tenentzia eta hori guztia, baina benetan goitik beherako erregulazio bat egiten ari den bakarra Uruguai da. Uruguain azken finean arautuko dute, bai, kontsumo pertsonala, bai autoprodukzioa, zure etxean, zure baratzean, zeuretzako produzitzea, taldean txoko kanabikoen edo klub kanabikoen bidez ere produzitzea arautuko da, eta hirugarren aukera bat egongo da, eta izango da, zirkuito komertzial bat, estatuak gainbegiratua. Orduan, estatuak lizentzia batzuk emango ditu kanabisa produzitzeko, arau batzuk finkatuko ditu hori saltzeko, eta Uruguain konsumitzaile batek aukera izango du edo bere kabuz produzitu, edo klub bateko bazkidea izan, edo denda edo farmazia edo oraindik ez dakite oso ondo non salduko duten, baina leku berezi batera erostera. Horrela badago segurtasun juridikoa, argi dago zenbat eraman alduzun zure kontsumorako, argi dago zenbat landera euke alduzun, nondik nora doan dirua eta nor dabilen hor sartuta, dena dago argi eta gure ustez orain arte eratu den sistemarik osoena da.